Kaixo, Alasne Juaniz naiz eta Iruñeko mankomunitateak antolatzen duen Kosetelas gunean gaude. Gune hau, Traperos de Mauseko Berriozarko lokaletan dago. Gaur egingo dugun tailerra amonaren lorategia da, patchwork teknika bat. Teknika hau egiteko beharko dugu kartulina bat, hexagono baten plantilla, berdin da tamaina zein den, baina beti tamaina bera erabiliko dugu, ezin dugu nahastu tamaina hau tamaina honekin. Boligrafo bat, artaziak, jost orratzak, aria eta oial zatiak. Hau, teknika hau oso egokia da, oialak berrerabiltzeko, oso oial txikiak behar ditugu eta orduan etxean dazkagun puskak berrerabili alditugu edo arropa zarrak edo dena delakoa. Bai, hasiko gara? Bale, ba. Bale, oso ongi. Egingo dugu lehenengo gauza izango da hexagonoen plantilla txikiak. Bai, orduan egingo dugu lehenengo gauza da plantilla hartu, kartulinaren gainean jarri, markatu boligrafoarekin eta gero moztuko dugu. Lore bat egiteko 7 hexagono beharko ditugu. Bale, oso ongi, orain hasiko gara piezak prestatzen. Hemen daukagu oial bat. Orduan hau da aurpegia eta hau da atzeko partea. Jarriko dugu atzeko partea hemen eta jarriko dugu hexagonoa gainean. Lotuko dugu eta moztuko dugu oiala. Utziko dugu alde guztietan zentimetro bat gutxi gora bera. Oso ongi. Orain hartuko dugu orratza eta aria, bi bueltekin. Eta hasiko gara josten. Hau, lehenengo aldea dolestu, sartu orratza, egingo dugu hilban moduko bat. Ez dugu oso sendo josi behar, gero kendu behar dugulako. Alde bat, beste bat. Joango gara, geldi josten. Ailegatzen garenean beste aldera, dolestu, ongi tietu, eta jarraituko dugu. Oso ongi, orain hasiko gara piezak lotzen, bai? Hemen daukagu pieza bat eta beste bat. Egingo duguna da elkartu aurpegia eta aurpegia. Bai, aurpegia eta aurpegia. Jarriko ditugu bi ertzak ongi ajustatuta eta orratzataria hartu, sartuko dugu hasieratik. Eta joango gara geldi bi piezak lotzen. Saiatuko gara puntadak txikiak eta estuak egiten, bai? Bata besteari pega eginda. Bestela gero eta gehiago ikusten da beste aldetik. Bale, oso ongi, orain bi pieza lotu ditugu eta 3. pieza lotu behar dugu. Orduan, egingo duguna da, lotuko dugu lehenengo hau honekin, bai? Jarriko dugu horrela eta tiki josiko dugu. Zabaldu eta orduan ja lotuko genuke hau honekin. Hau honekin. Pieza hau dolestuko da, ez du inporta. Bai? Eta tiki josiko genuke. Begira, hemen daukat egina. Josi dugu bata honekin eta bestea honekin. Bai? Azkagu piezak lotuta. Bueno, orain lore osoa egin dugu, ja, bukatu dugu, bakarrik geratuko litzateke bi pieza hauek jostea. Eta hemen daukagu lorea. Hau, geratu daiteke horrela ikusten duzuen bezala, edo jarraitu alduzuen loreak lotzen. Edo egin dezakezu ere kolore desberdinekin lorearen forma mantendu gabe joan zaitezkete hexagonoak lotzen. Beste aukera bat da lorea mantentzea eta nonbaiten jartzea. Kojin batean, edo kazadora batean, edo nahi dugun tokian. Egingo genuke. Hemen jarri, alfilerrekin, orratzekin
ongi eutxi, beko oialari, eta joango ginen hemendik puntada eskutu bat egiten, tiki, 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 tiki. Bai, gogoratu puntada eskutua dela beko oialari asko hartzea eta goiko oialan puntada txiki bat ateratzea. Joango ginateke dena josten eta behin dena josita utziko genuke margen bat eta hilbanak kenduta aterako genituzke betik kartulina guztiak. Bueno, hau da amonaren lorategia, bai, patchwork teknika. Gogoratu, hau, aplikatu alduzuela nahi duzuen tokian, lorearen irudia hau mantenduz, edo joan zaitezkete loreak batzen, edo egin dezakezue hexagono bat kolore bakoitza desberdin batekin, eta joaten zarete, gehitu, koltsa handi bat egin arte. Venga, animatu!